Kaixo, Lorena Lope de la Calle Aristi naiz, Gasteizen jaio nintzen, baina 25 urte eman ditut Europako erakunde ezberdinetan, interprete, batez ere Europako Parlamentuan. Irakasle ere izan naiz, EHUn zein Europako hainbat unibertsitatetan, eta Euskal Herrira itzultzerakoan Arabako Foru Aldundiko Euskara, Kultura eta Kirol diputatua izan nintzen. Orain, europeismoa irudikatzen duen Nestor Basterretxearen eskulturaren honen parean, Europar Parlamentuan EH Bildu ordezkatzeko nire hautagaitza aurkezten dizuet. Egungo Europa eskerretik autodeterminazio eskubideaz eta kanpoarremanen bidez eraldatu behar dugulako. Bada garaia, gure eskerreko ikuspuntutik, Europak ematen dituen aukera guztiak Euskal Herriarentzat aprobetxatzeko. Euskal Herriko 7 lurraldeen interesak aldarrikatuko ditugu. Bakegintza eta normalizazioa irmo eta ozen defendatuko ditu nire taldeak. Eta horretarako presoen eskubideen gaiak maiganean jarraitu behar du konponbidea lortzeko helburuarekin. Baita besteak beste, emakumeen tratu txarren aurkako lege bat bultzatu. Justizia sozialaren arloan, Europar gutxieneko pentsioaren ezarpena aldarrikatu. Nekazaritza eta industria eredu jasangarria eta solidarioa sustatu, zein transizio ekologikoari buruzko legea ere osatu. Europako Parlamentuaren 64%a gizonak dira. Aldaketa eta iraultza emakumeen eskutik etorriko direla sinisten dugu. Politika feministak buru belarri borrokatuko dituen emakume bat Europan jartzeko aukera daukagu. Beraz, Europako Parlamenturako zerrenda buru bezala zuek guztiak ordezkatzeko konfidantza eta bozka eskatu nahi dizkizuet. Eskerrik asko.